Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, unat magazinera gaur maiatzaren 17. eguna dugu asteazkena, eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu hemen magazineko platoan. Lehenik eta behin, Patxi Urrutiarekin egonen gara, bera gure kolaboratzailea tertulianoa da, eta berarekin egiten dugu normalki gaurkotasunaren errepaso txiki bat, kasu honetan, izpide izanen dugu, maiatzaren 28ko hitzordua, hauteskunde horiek eta ea, zein den bere iritzia, bere ikuspuntua. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze hautagai bat edo bertze zerrenda bat ezagutuko dugu. Kasu honetan, zurekin Nafarroako Iruñeko zerrenda ezagutuko dugu, Edurne Eginoren eskutik. Bera zinegotzia izandakoa da, Iruñeko udaletxean, aurten, zerrendetan ez dago lehenengo postuetan, nolabait ere bide egina izan die, bide emana izan die bertze hautagai batzuei, baina aski ongi ezagutzen duen koalizioa eta alderdia da. Eta beraz azalduko dugu zein den haien programa, zein diren haien ustez Iruñeko nolabait ere lehentasunak, arazo nagusiak eta beraz haien proposamenak. Guzti hori baino lehen, hasiko gara betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1949ko maiatzaren 17an Kubako iraultzan gobernu iraultzaileak nekazal erreformaren legea onartu zuen. 1980an Peruko alderdi komunistak, Sendero Luminoso bezala ezaguna, bere lehen eraso armatua burutu zuen Ayakutxon. 1981an munduko osasun erakundeak homosexualitatea gaixotasun psikikoen zerrendatik atera zuen. Eta 2009ko maiatzaren 17an Mario Benedetti, uruguaiar idazlea, hil zen. Ea, agenda kulturalan zer dugun? Asteazkenean, Euskara Iruñeko udalean zirrikituen politika ahala eta aukera hitzaldia Iñaki Azkonaren eskutik eta Kike Diezde Ultzurrunek aurkeztuta Zaldiko Maldiko elkartean atxaldeko 7etan. Hortzegunean, kantu eta hitza musika zikloaren barne, Rafa Ruedak kontzertua eskainiko du Oko Andra Maria plazan atxaldeko 8etan. Sarrera doakoa lekua bete arte, euria eginez gero, kontzertua erraldoien txokoan izanen da. Eta hortzilarean, itzali telefonoak antzerki zikloaren baitan, N-Coach izanen da atxaldeko 7etan laban, sarrerak 5 euroan, hartu arnasa eta etorri labara diote. Eta Idoia Tapiaren eskutik, Ludus Nano antzerkia, atxaldeko 7:30 biltokin. Lan honetan, geure buruarekiko eta bestekiko harremanak sortzeko modu bezala aurkezten ditu jolasa Tapiak. Eta, larun batean, Magic Clown, magia eta paiazoen ikuskizuna eskainiko dute eguerdiko 12:30 Zibi Box Jus Larrotxan. 4 urte baino gehiagoko aurrentzat zuzendua, heldu batek lagunduta izanen da. Goazen orain egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen, lerroburu nagusian, odol delituak dituzten EH Bilduko hautagaiek atzera egin dute eta ez lukete akta hartuko. Otegik bide baketsuarekiko eta zauriak sendatzeko konpromisoa berretsi du. 7 inplikatuek interes alderdikoiari egotzi diote polemika. Feijóok PSNek Bildurekin itunik ez egitea eskatu dio Sánchezi, ez Iruñan ez da Foru Parlamentuan ere. Argazki batean Iruñean zehar txirrindulari bat agerita izenburuan, bizikletak lekua irabazi du Iruñean. Aforatzaileek 2,7 milioi desplazamendu erregistratu dituzte azken urtean. Diario de Navarran, argazkian Nafarroako gobernuko hautagaiak izenburuan, itunak eta Bilduren zeregina dira Foru Gobernuko hautagaien eztabaida markatzen dituzten gaiak. Laura Aznalek, Bildukoak, ezinbestekoak izanen direla ohartarazi dio Maria Txibiteri. Esparzak berriz, ez dizuet eskerrak emanen zerrendatik 7 hiltzaile kentzeagatik errandu. Gara egunkarian, berri nagusian, lerroburuan, ez dugu iraganik gabeko etorkizunik nahi, ez da etorkizunik gabeko iraganera kondenatu ere. Hortzen, Otegiren hitzak. Bere garaian auzitegi nazionalak zigortutako EH Bilduko 54 hautagaietatik 7 ez dute kargu hartuko M28an hautatzen badituzte. Konpromisoa adierazi dute, lehendik dagoenari inolako aitatasunik ez eransteko.
Argazkian, EH Bilduren mahai politikoa erabakiaren inguruko balorazioa egiten ageri da. Berri egunkarian, lerroburu berdina, odol delituak dituzten EH Bilduko hautagaiek ez dute kargua hartuko. Covidek salatu dituen zerrendatako 54 kideetatik 7 uko egin diote postuan jarduteari, bostetan aukeratuak izan ez gero. Biktimen mina ez areagotzeko konpromisoa agertu dute. Eneko Goiaren hitzak Donostiaren nortasunean dago turismoa zuzenduta egotea bertze berri batean. Eta azkenik hilketa matxista Orion izandako estandaren hipotesi nagusia. Euskal Herria irratian, fiskaltzak ez du deliturik ikusten EH Bilduko zerrendetan eta artxibatu egin du auzia. Espainiako Auzitegi Nazionalako fiskaltzak, Dignidad y Justizia elkarteak jarritako salaketa artxibatzea erabaki du. EH Bilduren hauteskunde zerrendetan eta kokide izatea egotzita zigortutako 54 pertsonen inguruan ez dagoela deliturik ebatzi du. Baita ere, bombardaketa praktikak bardean 15 egunez. Eta azkeneko berrian Mikel Oteiza Atarrabiako EH Bilduren hautagaiaren hitzak. EH Bildu erasotzen saiatu dira, baina guk bizilagunen beharrei erantzunez segitzen dugu. Lehen da biziko elkarrizketa honetan nola ez gure tertulianoarekin egonen gara solasean Patxi Urrutiarekin, bertzebein hemen duguna, gaurkoan gainera, testu inguru berezi honetan, hortzen, segituan daude hauteskundeak, berarekin analisi politikoa egiten dugu, gaurkotasunarena, eta pentsatzen dut, gaurkoan hori izanen dugula izpidea, hain zuzen ere, hauteskundeak, eta ikusiko dugu, zer kontatzen digun Patxik. Txaldion Patxi, milesker gurean egoteagatik. Baita zuri ere, hemen guztu hau niztortzen eiz, bakizu. Ilusioakin, 28? Bai, pensatzen dut baiet, eta uneteldu nitzeleik ari nintzen, pensatzen horri buruz hitz egin beharko genuela. Baina, kusi du gure, atzo kusi ginuen hor animeleko ordu batez edo gehiago elkarrizketatzen zutela, elkarrizketatu ez, eman ziotela hitz egiteko Fernando Ambustegi Bilduko zerrenda buruari. Guziei, ematen ari zaie hitza. Bai, niko jentzun nuen atzo gauean. Ikusteko aukera baduzue. Ordu bat, baino gehiagoko esposaketa bat egin zuen, horri buruz dena hitz egiten, eta horren berriketa gutxi ematen aldire horren inguru, zerengatik puntu guztiak aztertu zituen zoratu ninduen ikustea zein landua duten gaia, nola bizi duten gainera beraien bastan, eta, eta gaurko kasi-kasi nola peitere biluzik gutxi gaitu guri, ez dakigule sobera zerbait erran baino. Arituko garrare, zenbaitzuk atzo ez pazuten ikusi telebista gaur entzun dezatela, edo ikusi dezatela ere xaloak, eta guk erraten ditugun gauzak xaloaren eskaintza aprobetxatu. Non bozkatzen duzuzuk, Patxi? Amaiurren, aspilkoetan. Aspilkoetako eskolan dut nik botoa. Aurten nori botako duzun botoa argi? Pesatzen alduzun nori eman dioten botoa. Beti eman diotenari izanen da gainera, zerrenda batean agertzen eiz, Iruñeko betetzeko bastutela jendea, eta berdin zaite edozen lekutan aurkezture, betire... Aurpegi politek bihartzuten. Aurpegi politek. Karo, eta gaztea. Aurpegi politek eta gazteak. Pisketere, nik uste dut horretarako piskete zahar hoi, gainera kontutan edukiz, gaurko egunia zaharrak gehiengoa egiten ari garela inbertze lekutan, atzo ikusten nuen ere, hemen bastan ere berdin dela, eguneko lauetei bat, edo bostetei bat, behintzat 60 urtetek eta goitiko garela, eta horiek denak ere, horien ordezkari batzuk ere behar dire, nahiz eta lanerako lehen izan genituen inderrak eta gogoak orain ez ditugun, baina geren bultzadatxoare emango dugu. Patxi, zein gusten duzu, bastani dagokionez, dela, uste duzu hauteskunde hauetan, eta beraz datorren 4 urtei begira, gai nagusietako bat, gai zentraletako bat, zeinetan, uste duzun, nola baitera, alderdiek erakutsi behar dutela, beren posizionamendua modu argi batean, adibidez.
argi hemen argitu behar dute, zer demonio egin behar duten bai erdizekin, eta baita lekarozko txalet pilorrekin, arostegiarekin. Hoiek argitu egin behar dire, zertaz argitu egin behar dire, nolabait ere bastan osoa baldintzatzen dutelakoz, hoiek egiten nahi dutena aurrera egiten balin bada. Eta hoi ezin utzia da, gure arbasoak, orain dela 1000 urte utzi ziguten edo gehiago utzi ziguten eremu hoi gu bizitzeko, zerengatik komunalak azkenean bizi putzu bat zen, eta hori dena utzi gintuzten guri hor segitzeko, bizitzeko, egurra izateko, animaliak izateko, gauz horiek guztiek gure bizitza aurrera eramateko utzi gintuzten hau. Eta gaur ez dugu, lau kanpotar heldu direnak unet, beraien sakela betetzera eta berastera, hoien eskorrelako gauzak utzi. Bastan babestu behar dugu denentzako, bai bastandarrendako eta baita etorkinendako ere. Baina ezin duguna dea lau esplotatzaile, lau miserable heldu direna bakarri bere negozioak aurrera ateratzera, hoiek utzi behar ditugu bazterrean. Zertako heldu dire magnesitaskoak unet? Amerikar enpresa bat Ameriketan duen Konseillo Administrazioaren egoitza anaberasteko, edo hemen gure lurra babesteko, eta gure mendiak garbiak eta eder izateko gaurko gunean gainera zenolako garrantzia hartzen ari den inguru giroa kontutan hartuta. Alde bateteko baino gero baditu gure, beste zenbait gauza, adibidez etxe bizitza, zaharretxeak, gauz horiek ere importantzia o garrantzia handia dute, eta horietaz ere hauteskunde hauetan hitz egin behar da, eta horiei buruz ere erabakiko da hauteskunde hauetan. Ezingo du utzi, bertzen eskutan, kanpotar batzuk edo enpresa multinazional batzun eskutan, gure altxorra, gure edertasuna, gure lurra, ezin diegu horiei oparitu, gainera deusen truke. Eta horiek hor behar dugu buru belarri moztu horrekin ere, eta segitu behartzeio sortuko den udalari horiek denak lantzea. Patxi, erraten zenean leheno kamaratik kanpo, karo, badagoela ikusten zenuela nolabaiteko antzekotasun bat Magnesitasek hor erdizen egin nahi duen arrobiarekin, eta Gorramendiko Amerikarren base horrekin. Zeren, karo, omen da, karo, erdizekoek erraten dute ez da, haiek berdin utziko dutela afera, eta ertzen zenuen halako zerbait ere erraten zutela bere garaian Amerikarrek. Beti, kanpotik heldu dienak eta horrelako proiektu batzu dituztena, lehenbiziko gauza dute lanpostuak. Baina ez aldire konturatzen hor lanpostu batzu badirela ja, eta lanpostu hori xeatzera heldu direla beraien neurrekin, hori alde batetik ez, eta hori onartezina da. Baina bertze aldetik ere da gero inguru giroa. Ze pasten daulakoetan? Pues hemen hortik proetxo kentzen dioten biztartian horrari direlanean. Baina proetxo kentzen dioten dena utzuzten dute, hankaz goiti eta alde egiten dute. Eta gaurko gunean norbaite balin badaki horren buruz gu gara. Gorramendik askoa nola dago? Zer dirudi hor? Hor, bomba atomikako egoitza bat bazela zeurik badirudi, eske horko zimentu pilak, burdin pilak hor, zikinkerioi nola dagoen hor, eta gantziren Amerikarrak. Eta hortan gelditu zen, inork ez du apaindu, inork ez du konpondu. Eta hori oso itxusi dago, oso gaizki dago. Eta horrelako zerbait ere izanen dugu urte batzunen buruen erdiz aurrera eramaten balin badugu, ez? Horri kasu egiten balin badugu. Horrengatik hor badugu bertze gai bet oso importantea eta orain arte eztabaidan agertu ez dena. Hoiek, enpresa multinazionalak badatorz, beraien administrazio konseilloan erabakitzen dute eta erabakitzen duten egiten dute takitxo. Eta gero, bastandarra gelditzen gara, gure mendiak xeatuek enpresa multinazional baten mesederako erabiliak izan direlako. Baino adibidez, hartzen adibidetzat hortzen Gorramendikoa, bueno, ez dakit gerora ere patxi ze kalte ekarri duen, horrek. Hortzen daude, ez, arrasto horiek, baina, bueno, ere ez du kalte gehiagik sortu, orden norbaitek erraten aldu, erdizekoakin antzeko izanen da, ez? Bueno, bai, igual geldituko da zerbait ondatu, baina izu. Bai, baina nola erran dezakezu gure mendiek horrela ondatuta ez dela ezer pastu. Eta gainera horren inguruan dagoen filosofia horrek kanpotik heldu direnak negozio egitera horrelako baimenak balima dituzte, zertarako natura gordetu, natura babestu, zertako surtetaik urrundu, edo zen gauza egin daiteke, Konseillo Administrazioko
emaitza ekonomikoak ona balin badira, ez? Filosofia bat badago hor, eta gero errealitate bat. Zugaten zara Gorramendik askora, eta horrelako burdin lodie sartuek hor zimentuzko tako handi bat zuten eta hoi desastrea da, eta ekologikoki hoi da, bueno, astakeria handi bat, eta karo gu horietan ezin du zeitu. Eta hortaz apartera bainera bada beste gauza bat ere, seriotasun gehiago izan behar da horren inguruan hitz egiterakoan. Lehenguan entzun nion, Geroa Bairiko zerrendaburuari erraten, hor eskaintza ekonomiko bat izan zela, Magnesitasek eskaintza bat egin zuela horren inguruan, ekonomikoa. Eta hoi ez da inon agertu. Eta nola erran daiteke hoi espalimeda serio, espalimedago zerbait idatzia, horrelako kontratu batean, horrelako dirutza dago lekuan, eta horrelako erabaki soziopolitikoak dauden lekutan. Seriotasun pixka bat, eta nik Lander Santamariari eskatuko nioke, ezin ditu horrelako lehen baditu inbertze erranak bere egunkarian edo bere lan egiten zuen egunkari hortan, baina gaurko egunean ezin ditu horrelako gauzak argiture espalimediregiak, espalimeditu paperak, argi dezala papera jakiteko zen olako eskaintzak eginak dituen. Espalimeditu paperez eginak eta espalimedu deus zertako ari da horrelako astakeriak erraten nola baitere. Zeren eta gauza batera argitu nahiko nuke. Begirazazu, unen inguruan kontutan izan behar dugu, badaudela zenbait gauz argi. Magnesita zibilida, azkeneko urte hauetan, hainbertze diru egiten propagandan, dirua sartzen, nolapaitere beraien eskuzabala edo nabaritzeko. Beraiek ez dire etorri unet kirola babestera edo bere eskuzabala oraindik ere gehiago zabaltzera. Horiek torri dirunen negazio bila, eta hori ateak etxe baiti duzte, horren bitartez nahi dute nolapaitere zenbaitzui, halako, ez dakite, altxor txiki batzuk emanez, nolapaitere nahi dute horien borondatea irabazi ez. Eta hor badago seguro, badutela udalan ere, edo udalaen inguruan egon daitezun zenbait jende beraien interesa babestuko dituztenak edo lagunduko dituztenak. Eta uste dut oso argi egon behar dugula, legealdi osoan, ikusteko inor, udaletik inor, ez da dila hoien aldegan, zerengateko horiek bakarri bilatzen dute beraien interesak, ez bastantarren interesak. Eta hor, bakarren bat agertzen balimeda momentu batean, hor ari denak, uste duia bakarren bat agertu edela. Baina horta hola balimeda, hor kontuz ebilik daitezela, onartezin izin delakoz, eta hor babestu behar dugulakoz guk, lehenik gure aberastasunak mantendu, ez Amerikarrei oparitu, edo ez egin nolako multinazionalei oparitu. Eta hori kontutan izan behar dugu, eta hor multinazional bat dago, hainbertze diru, kalkuluak egiten ditu, teknikariak baditu, jendean nolapaitere irabazteko, eta bakiz horrelakoetan beti erresi izeten da, bakarren bat erortzea, horiek egiten dituzten eskaintzen erdian. Hor batxi, erabiltzen den argudio normalki izaten da, lanpostuena, eta lehen erratzen zen idan ere, hortxen bazagoela baztaneleno kaoli arrobi bat, edo alako zerbait, eta horrek ere ematen zizula zer pentsatu lanpostuen inguruan. Bai, bueno, pues hauek ez dute lanpostuena, baina lanpostuena hauek epe bat badute. Bueno, edo bi epe izaten ditut, bi arrazoi epeak izateko. Alde batetik, mina hori desagertu egin dela goz, edo bertzealdetik ekonomikoki ez duelakotz interesik, ez? Eta dauden bezala uzten dituzte gauzak, eta horrein bertze langile izan ziren momentu batean, kaolina atratzen zuten agor belateko kaskoietan horri bilizirenak, ez? Eta, bueno, horiek ere gantziren, eta hemen ez da deus nabaritu, eta ez da zerpastu, baina heldu dire erranez, bai, lanpostu, baina lanpostu horiek oso mugatua dire. Urte batzutako da, baina bertzeadetik berriz horrai arte dagoen aberastasuna, betirako da, 1000 urte badara mazki hor, eta berzen milare egiteko moduan egon daiteke. Eta hori kontutan eduki behar dugu, azken finen ze pasten da, despreziatzen ditugu gure tartean, gu betidanik izan ditugun bitarteko horiek edo zer, edo lanpostu horiek, eski guk ezin dugu, eta lanpostu bat daude, birezazuzuk, ikusteko pixketezuk erraten dizu, emazten da rebidezazu, nik erdizen bazkak ematen dizkizu zuri 10 urtetarako gratis eta amore. Eta edozeinek hartuko batzu, edozeinek azariek hartuko du. Pues hori egiten zaio magnesitasko horri.
Eta, bueno, pues nik ere hartuko ditut pion batzuk. Baina, hor, uko egiten zaio, ez? Uko egiten zaio, bastantarari, baina natiak edakitzen zaiozka, Amerikar enpresa bati. Eta hori da, onarte zina dena, eta hori da, guk kontutan eduki behar duguna. Kolonialismoa beti izan da berdina, kanpotik etortzen dire batzuk, gezur borobil batzuk erranez, eta horiek dute arrazoi osoa, eta bertakoak, beti egin dituguna gauzak behemaneran ongi eginak izan direnak, horiek kanpora utzi edo ez. Eta gu behar dugu errespetatu lekukoak eskaintzen dizkiguten lanpostuak lehenik hor ditugulakotz, eta horiek hortik iges ezin dutelakotz egin. Eta horiek behar ditugu babestu gure ondotik etorriko diren jendeak. Izan dezaten, ogibide bezala, lur eremu horiek. Patxi, nola gusten duzu alderdi ezberdinak baztanen honekiko, nola baitere arazo honekiko, erdizekiko, posizio, ezberdinak baditugu, EH Bildurena argia, geroa baiek, bazuen alako, posizio, baitere kasu honetan, aldekoagoa, akaso ez UPNek bezain argia, baina, erabat aldekoa, UPNek erraten dugu moduan, guztiz aldeko posizio bat. Hor dago, zurekin baztan, okerrezpanago, kontrako posizio dutela, baina batez ere herri galdeketaren alde egiten dutela, eta azkenik, baztango independienteak, patxik, printzipioz erran dutela, erdizen kontra daudela, hau da, magnesitasen proiektuaren kontra agertzen direla baidere. Interesgarria ikustea zeintzuk diren alde batera edo bertzera, eta gero zer egingo duten alde batera edo bertzera. Lehenbiziko gauza da, emaitzak ikustea. Hor bat dago zerrenda berri bat, hor bat daude zurrumuruak ere zeren interesei erantzuten dien, hor dago eztabaida, zertarako aurkezten diren edo zer bilatzen duten, edo bilatzen duzu bastan osorako interesgarriak izan daitezken gauzak edo zure intereserako onak diren gauzak. Askotan, igual, kontradizio zenbait izaten da tartean, baina, hori bakotxak konpondu dezala izaten aldituen kontradizioak, ez? Eta gainerakoak, uste dut ja, hor lehenagotik ere ezautzen ditugula, Florentinoren taldeare hor dago, beti hor zegoen, UPN beti bezala segitzen du, nik ikusi dudana da, eta gehien liruratu nagoena izan da, Bilduren indarra, eta gehien bat, Bildu nola kontrolatzen duen baztango arazoak, eta gainera ez kontrolatu dazkielakoz, baizik eta ze lanetan sartua dagoen zerengatik, hainbertze gai horietaik, hainbertze martxan daude, administrazioan gauzak ez dira egun batetik bertzera egiten, prozesu bat izaten dute, eta hor, zaharretxea, pesatu ze dirutza sartu duten, hor badaude gehiore hainbertze gai desberdini buruz, baserriterako bideak, etxe bizitza arazoa handia badago, eta hor arazoa komplikatu da, zergatik etxe bizitza pilaka badaude, baina gaurko beharretara edo gaurko bizimodura egokitu behar direnak edo zerbait egin beharko dena, ez? Horiek denak nola dituzten landuak iruriteko etxe berriak, ez da egin non etxe sozialak, proiektu ikaragarria dituztela, ez? Eta hori da ni liluratu egin hauena, Bilduk nola landu duen, nola landu duen ez, azkenean, zuk lan egiten baduzu beti tortzen zaitzu bazka, ez? Eta hor ere, lau zortzi urte hauetan egindako lanaren emaitza, orai ikusteko daukagu begien aintzinean, nik pensatzen dut gaur hauteskundeetan Bildu berriz ere buru atrako dela, zeren eta horrelako nik asko segitzen dut politika eta berrie askotan gertatzen dena, eta gutxiten ikusi dut horrelako menpekotasun, horrelako kontrola zer nahi diren, ze proiektu dituzten, ze beharra diren, zerengatik adibidez zaharretxearena, argi dago, zaharretxoi egina da horrei dela egun urte, jendeak beste beharra zituenean, bakar izan eremu bat loiteko gaurko egunean. Asko zera gehiago da, eta jendeak ere zaharrak hor bizi nahi dugu, olako residentzia batzuten, eremua behar dugu, espazioa behar ditugu, eta horri erantzun bat emanez edo beharroi betetzen nola ari diren lanean ikusita. Ni oso atzo gustora egon nintzen entzuten, eta iduritu zitzaiten, entzun egin behar dira olako personak, kristuin aberastasuna, kristuin ekarpenak egiten diotelakoz gure gizarteari.
Zaharretxearen beraz, Patxi, berri ona, printzipioz aurkeztu den proiektu hori? Zoragarri, zertaz, pues bueno, nire ja hor, segun nola diren gauza, baina, bueno, pues arriskuan nago horra naizela eta horrela azkeneko bizitzaren azkeneko urteak goxo, eta ongi pastia, eta ongi, oso beharrezkoa da, eta bueno, pues gizarte guztietan, hoi ala gertatu da, pues hoi behar dugu landu, eta horretarako, bueno, pues bitarteko materialak, nahi dut, etxe bat, bere baldintza minimo batzutan, mantendu egin behar da, eta, bueno, pues gure xarrei eman behar zaigu, hor ongi bizitzeko aukera, eta, bueno, pues ikusiz, gazte batzuk nola ari diren lanean buru belarri gaiuni erantzun bat emateko, eman nahirik, pozik egoteko zerbait da, eta erabat, lehen eragien bazirenik ere. Horai denetan begiratzen du nola diren zaharretxe, zerengatik, bueno, ikusten du nire inguruan hainbeste jendek ezkatua dagoela, eta, bueno, pues errealitatea ala delako, eta zu berean lagun bat lurperatu genuen, eta bere bikotekidea, nola gelditzen dago, horrelako leku batera gamar du, beste gize, berak ere baliabide asko galdu edituenez, pues ezin du dena aurrera eraman. Eta horrelako, eta gauza bat dago argi zuk pastuko dituzun azkeneko urteak edo ongi aprobetxatzen duzu eta disfrutatzen duzu, edo miseri bat da, horregatik, bueno, pues guk nahi dugu zoriontasuna, nahi dugu ongi bizita, nahi dugu gure ingurukoak ere zorionsu izan daitezen, buru belarri hor sartuko. Eta adibidez, hoi da atzonik nabaritu nuena, hoi entzuten nuenean, hor badago interes bat, hor badago kezka bat, beste giseko zerbait, horrek ekarpen handiak egiten aldizkiguna. Gainera, Patxi, proposatzen dute ez bakarrik zaharretxea bera eraikina berritzea, zahar berritzea, baizik eta zerbitzuaren nolakotasuna nolabait ere aldatzea, zeren proposatzen dute, okerrezpenago Patxi, bait ere, ez, jendea, joatea, etxeetara, nolabait ere, zaintza zerbitzu horiek eskaintzera, zeren, xarrek badirudi, gehien maite dutena ez dela beren etxean, egotea beren etxean bizitzea eta harat etortzea langileak haiek zen. Ez da bakarrik zaharretxea, baizik baita ere zaharrendako zerbitzuak, eta modu askotakoa badire ez, eguneko zerbitzua, eta horrelako gauza badaude, eta gero elkar laguntza ere bai izan daiteke, zerengatik, bueno, pues ez duzu bazkariek banatzen aldire, bakarri dauden jendeen etxetara, beraiek, askoz ere gehiago aberasten aldela gure bizimodua, eta ez bakarrik hildo batetik edo modu berdinean denek, baizik eta bakotxak izan dezazte bere berezitasunak, eta askok igual zenbait arazo dituzte, baina beren etxean egon daitezke, barride batekin adostuta gainera goizetan jaleio edekitzen duen, edo agur bat nola, badaudela inbertze lan mota edo bizimodu lantzen aldirenak elkartuz, lehenguan hemen iparraldeko zinegotzi bat etorri zen, ustaritzen zenolako harremana zuten edo zenolako lanak egiten zituzten, baserrietan eta ibiltzen zen biziziren jendeen inguruan eta oso interesgarria iruditu zitzaidan haiek egiten dituzten proposamenak dut. Ez da bakarrik erresidentzia guk ezautu dugun moduan, baizik eta laguntza eta gizakio garrenoz eta printzipalena da nolako filosofia duzu. Edo nik nerea bakarrik eta kitioa eta nerea defendatzen dut, edo giza kume batzuk hemen gaudenez, guk ikusiko dugu zer interesatzen den gehiengoari edo bakotxak zer behar duen, eta bertze batek eskaintzen albadio laguntasunez, ederki, egin errai dut, geren bizitzari ere garrantzi eman dizakegun horrelako gauzetan parte hartzen badugu eta horrelako gauzetan solidario balin bagara. Patxi, Nafarroan, hor egongo la orai bastan esolasean, Nafarroara pixkat etorrita, ez dakit, zer pentsatzen duzu gertatuko dela, txibite izanen dugu berriz gobernuen? Badugu bi gauz, alde batetik Nafarro oso importantea, baina oso importantea ere da Iruña. Eta hor, zergatik aukera gehiago izan daitezke Iruñan, ez? Hortxe biliguan nik uste dut gainera Bilduk oraikoan lortuko duela zerrenda bozkatuen izatea, horrek garrantzi handia izango luke, zergatik horrekin alkatetza eskuatzen alko zenuen gehiengo absolutu izan gabe ere. Eta hor kusiko dugu ze pastuko den alde batetik. Eta gero Nafarroan ere
Bueno, pues UPN baztertu egin behar dugu. Guk ezin dugu utzi UPN-ren eskutan begirazuzu azkeneko legealdian aintzinekoan hor. Ze ustelkeri kasuak eta horrentxe oraindik atratzen da, de Mulderren kasua hor guk denbora bat ezkontuzekin salatu genuen personai, bueno, tristeki ospetsua, eta bueno, kudeak eta zikinetan eta ibilia horrei kartzelera sartu behar izin dezu horrezkire, eta, bueno, pues horrelako gauzak ezin ditugu onartu, eta guk kontutan eduki behar dugu gauza bat, Nafarroan aberastasun pila bat badago. Dagoen problema da horren kudeaketa. Eta hemen jendeak badu ohitura bat, non publikoa dena niretzat erabili dezakegu edozein modutan edo eramaten aldugu etxera. Eta ez, eta behar dugu hemen kudeaketa zorrotz eta zuzen bat egin, eta orden, eta gero elkarrekin solasian. Baina, claro, kusi dugu adibidez, orai, Iruñeko alkateak UPN nolako kudeaketa eraman duen, eta hau izitzeko modukoa da, oino ere gure animeleko erabakiak hartzen ari zen, bueno, jendeen kontrako, baina, bueno, norabaitere izorratzeko eta baldintzatzeko, orai bertzek landu egin beharko dituzten gauzak. Berdin, aste baten gatik utzten altzuten geragoako, baina ez nahasi ez, eta hor importantea, oso importantea da, bi gauzen inguruan, dut. Hemen importantena da jendea jatea, ongi bizitzea, harreman onak izatea, alde batetik, eta hoi da, nik uste dut lanik handienetarikoa, eta gero, dagoen ontasuna banatzea. Eta badago denentzako, badago denek bizi baldintza on batzuk eramateko. Pues hortik behar dugu landu, eta, bueno, hortxe dago afera, eta hor ere irabazi dezakegu. Bueno, zoe, ezin dugu zoe ezkerra denik erran, sobera hausart, baina, bueno, hor, horiek eta UPN-ekoak ere ez dire berdinak, ez? Nik uste dut eskuina baztertu behar dugule gure ingurutik eta Nafarroatik. Hor badago, eta ez naski txusia direlakotz edo niri gustatzen zaizki delakotz fizikoki. Behar dugu garen, zerengatik beraien interes bakarra da, beraiek aberastea, beraiek aprobetxatzea egoerataz. Eta gu nahi duguna da, bertze egoera bat sortu, bertze bizi modu bat landu, eta zoriontasuna askoz ere gehiago baratu. Patxi, galdetu nahi nizun, azkeneko kontu bat, erraten dute, leno irakurri dut, adinekoagoen artean, ez? Bozkatzen duten jendearen portzentaia handiagoa izaten dela, behintzat Iruñan irakurtzen nuen, 10-tik 8 bozkatzen dutela, baina gazteen artean ez omen da halako proportzioa, ez? 10-tik 8 bozkatzen omen dute. Eta, bueno, sentsazioa da badela gazteen artean nahiko mesfidantza, ez? Politikaz, ez dela undi sinesten, eta ez dela ere gehiagi nolarran kezkatzen, ez? Kontu honetaz. Piskat alboratzen da, ez? Bozketen eta kontu hauteskundena. Orduan galdetu nahi nizun batxi, zer erranetzenien gazte hauei, nolabait ere sinesteko edo pentsatzeko garrantzitsua dela, 28an baitere bozkatzera joatea. Gu badugu talde bat, zahar talde bat, sasoia deitzen dena, eta, bueno, pues, adibidez, lantzen ari gara, etxe, residentzien angaia, atención domiciliaria, eta olako gauzoiek, eta, bueno, pues, hor konturetzen gara, zen olako beharra ditugun, eta badakigu gainera esperientziaz, gauzoiek denak lortzen direla borrokaren bitartez, lana eta borrokaren bitartez, ez? Eta, bueno, eta gainera, bueno, pues, aberastasuna badagoela, hainbertze gauza egiten dezazkegula. Ze pasten da gaurko gunean gazteak ere, gazte haunitzek eta gehien bat gazte orai atzeratu baite gazten adina, baina gazteak egin ze pasten da, pues, gazteak egin esne beroa hor dute beti mai gainean. Erren nahi dut gaurko gunean, gure gurasoak guri ematen aletzigutena gaurko gunean soberan dago gazten artean. Bizi erresa dute hainbertze ere mutan, eta, bueno, dirua errez iristen zaie, eta gero ez dira konturatzen zein arazo izango dituzten gero gizartea nola dagoen antolatua, konziertuak hemen izaten dire, eta ez dire konturatzen, bueno, pues arazo soziala badaudela, eta hor guk ez dugu jakin transmititzen guk borrokatu genuena orain dela 50 urte, gaurkotasun bat hori emateko. Adibidez, nire tokatu zaiten behin, instituto batera joatea pensioi buruz hitz egiteko, ez? Bueno, pues horrelako gauzak oso gutxi dire, eta
unibertsitatean ere ez du ikusten harremani badagoena zahar eta gazten artean, hor hitzaldiak izan beharko zuten, asanbladak egin beharko ziren. Gaurko egunean gazteak errestasuna dut, ez direari borrokatzen jateko. Baizik eta badituzte baldintza batzuk, eta ez diak eskatzen etorkizunak, ez dutelako ikusten hor, iluntasunik beraien etorkizunean. Badute atratzeko, badute bestiteko, eta nik uste dut hor, nolabait ere guk ez dugule jakin transmititzen, gizarte unten besta egitetik aparte, badaudela inbertze balore landu beharrekoak. Mezu horrekin geratuko gara, gaurkoan, nolabait ere gonbitea, baitere beraz gaztei hortan parte hartzeko, azkenean batxi aipatzen zenuen zuk lehenago, lan egin eta guztak gero jasotzen dira, eta kasu honetan pentsatzen dut baitere hori dela mezua, ez bada lehenagotik lantzen eta arreta jartzen gauzetan, haizu, gero zarretxeak ez daude behar diren, baldintzetan hortzen gauzen ondorioak. Gaurkoan hemen utziko dugu, Patxirekin izandako elkarrizketatxo hau, bere perspektiba, bere desirak, bere iritziak maiatzaren 28ko hauteskundez. Patxi Urrutia, gaurkoan hemen utziko dugu, mila esker handitz. Bai, zuei. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur, giro lasaia eta argia. Egun sentian odeigune batzuk agertuko badira ere, batez ere Araba eta Bizkaian goizean desegin eta giro eguzkitsua geldituz joanen da denean. Hala baina arratsaldeak aitzinera egin ala, behodeiak ugarituz joanen dira eta baliteke gauean han-hemenka euri zarrastadaren bat botatzea, gauza gutxi. Ipar edo ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta arratsaldean indartu eta enbarazu eginen du barnealdean, batez ere Araban eta Nafarroa erdi eta hegoaldean. Temperatura maksimoak atzoko balio berdintsuetan edo koska bat gorago geraldituko dira, 15-17 gradu artekoak izanen dira. Eta bihar zerua lainotuagoa agertuko da. Behodeiak nagusituko dira, batez ere ipar partean eta bertan balitekean hemenka euri pixka bat egitea gauza gutxi, eta batez ere goizaldean eta gauean. Hegoaldean berriz ateri egonen da eta hodeitza nahiko saretuta agertuko da. Haizea iparraldetik ibiliko da eta enbarazu eginen du batez ere barnealdean. Temperaturak azken egunetako balio berdintsuetan geldituko dira. Bigarren elkarrizketa honetan, hautagaiak ezagutzeko ziklo honekin jarraituko dugu, kasu honetan, Iruñeko zerrenda, Iruñeko zurekin Nafarroako proposamena pixket ezagutuko dugu, horretarako Edurne Eginorekin egonen gara, beraz zinegozia, izan adain zuzen ere Iruñako udaletxean, eta aurten ere zerrendan egonen da, ez nolabait ere hasierako zenbaki horietan, baina bertan egonen da lanean, eta berarekin, pixket ezagutuko dugu, zein den proposamen hau, badakizue, zurekin Nafarroa, koalizio hori, egin dutena hauteskunde hauei begira, hortzen daude Podemos, Izquierda Unida, IU hortzen baita ere, Batzarre, Aliantza Berdeak, alako eragile handana batek sortu duten koalizio hau, eta, printzipioz, Iruñeko udaletxean ere bai, errepresentazioa ematen diete, 2-3 zinegotzirekin. Dozen kasutan, gaur ezagutuko dugu, haien proposamena pixkatu be zein den. Beraz, lehenik eta behin, atxaldeon Edurne. Atxaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Zuei, oportunidade emategatikan gure programa eta gure izaera ezagutzera ematerako. Edurne, zu hemen izan zintugun duela ez haunditz, beraz ez dizut galdetuko ja zu nor zaren, orduan egon ginen solasean, baina igual galdetuko izut pixkat zerrendaz. Nola ikusten duzu, aurten Iruñeko udalera, aurkezten duzuen zerrenda hori? Ikuste dut, zurekin Nafarroan egin duguna da apostu handi bat alde batetik elkartzeko, ezkerraldeko proiektu eta partido guztiak eta independenteak ere oso indar handia dute guretan, gaztetzeko zerrendak. Bai parlamenturako eta bai udalerako nik uste dut gaztetu egin dugula,
eta Iruñaran batez ere, nik uste dut Txema Mauleon nahiko ezaguna da, nik uste dut politika munduan daramala denbora, zinegotzia izandakoa da, eta azken bil legaldietan parlamentuan egonda eta gobernuan kargo bat egiten. Orduan, gestio aldetikan eta egin behar denak egiteko, zen nik uste dut udaletxean lan tekniko handia egin behar dela. Eta bertako teknikariekin eta baita kanpoko jendearekin lan handia egin behar dela, eta hor, euskarmentu handiko gizona da. Orduan, nik uste dut, konfiantza guztia Txeman, zerrenda burua dena. Eta bigarrena, emakume bat da, Monika López, oso gaztea, hemen lan teknikaria egiten du, informatika munduan eta bar, oso langilea, eta oso pertsona emankorra, orduan ni pentsatzen dut, gure errotxapean bizi da, oso bizi lagun gehienetakoa duena Iruñan, eta eskarmentu handikoa ere bai. Eta hirugarrena Gaxan Zaz da, bera Podemoseko alderdikoa da, Monika Izquierda Unidakoa, eta baita ere gazteago da, eta nik uste dut Podemosen ja urteak daramala, aurreko legealdian ere bera hautagaia izan zen ni bezala, eta ere langilea, eta benetan osatu dugun taldea, hoien inguruan osatu dugun taldea, astero biltzen gara, eta 12-15 persona, eta nik uste dut horrek lan taldean nik izan nuen bezala, oso garrantzizkoa da guretzako, zinegotzien inguruan lantalde osatu bat eta egonkor bat izatea. Kasu honetan, Edurne, komplikatuago da, igual lan hori egitea, koalizio bat zaretelako ez, batzuk batzarrekoak, Podemosekoak, eta horrek pentsatzen dute handikap bat ez izanen duela. Gu iaia 2 urte lehenago hasi ginen, nik uste dut 2019ko emaitza txarrarekin eskarmentua izan genuen eta pentsatu genuen benetan, orduan orduan saiatu ginen ere, baina orain bai elkartu behar gera. Orduan lan hori, josteko lan hori egin dugu 2 urte hauetan. Orduan nik uste dut ezagutzen zeranean, egunetik egunera lan egiten duzunean elkarrekin eta bar, badagoela aukera talde kohesionatu bat sortzeko, talde estu bat sortzeko, eta azkenean pertsona gara. Naiz eta partidu ezberdinetan, partiduak ez dizu beste buru bat ematen, baizikan izateko era eta lan egiteko era, bizitza honetan ezberdinekin lan egiten dugu beti eta ezberdinekin bizegera beti. Orduan, hortan, komplikatua edo errestasunak ematen ditu bakoitzaren jarrerak ere bai, eta bakoitzaren gogoak aurrera egiteko, eta kasu honetan noski iruindarren aurrean lan egiteko, ezta? Hortzen, lan talde hori, garrantzitsua, ez bakarrik zinegotzeak, batzutan aurpeioek ikusten ditugu, baina atzatik nola baden, ere, lan handana bat. Kasu honetan, hautatu den leloa, re-evoluzion, berbilakaera, zein da nolabait honen atzean dagoen, ideia? Gero hitz asko daude re horrekin hasita, ber horrekin hasita, eta nahi duguna da nolabait berbilakatu, geure burua udalean, aurrean ez geralako egon, eta baita ere egin behar diren gauzak berrikusi behar direlako, nik uste dut orokorrean denok badakigula krisi handi baten aurrean gaudela, krisi klimatikoa da alde batetikan, lanbidearen krisia, eta hainbat gauza horrek ekarriko dituenak, eta Iruña bera ere noski berbilakatu behar dugu, eta horredekateken gure programa egiten ari gera, pentsatzen, iruditzen, Iruña nolako izan behar duen hemendikan 10 urtera. Legealdi batean bakarrikan ezin da dena egin, ados gaude jende asko kexatzen da esaten du, agintzen duzute, ez dakiz zer egin behar duzutela, dena konportu behar zutela, ez da egia, Orduan, egitasun horretikan, ez dugu gezurrik esan nahi, ez dugu inor engainatu nahi, eta esaten dugu, gure programa, gure plangintza 10 urterako begirada da. Eta orduan, hor nik uste dut, re horrek, ber horrek, zer ikusirik handia daukala, ze gauza asko beste era batera egin behar dira. Ezin dira beti bezala egin, ze beti bezala egiten dituzun gauzak, betiko lekura eramaten zaituzte, orduan.
hortan. Edurne, por cierto, baduzu hitzordu garrantzitsu bat, hortziral honetan, okerrezpanago, hortzen Begoña Alfarok emanen du, ez? Bueno, eta taldeko gainerakoek, eta Yolanda Díazek, hortaz pixkeik galdetu nahi nizun, ez da gure asmoa polemiketan sartzea, baina, bueno, kasu honetan, ez? Nola baitere, hor badagoela apustu argi bat, ez dela kasualitatea ere. Nik uste dut, Nafarroan aintzindariak izan ginela lan horretan, lan ezkerraldeko espazio guztiak elkartzeko lan horretan, eta hortan aritu da Yolanda Díaz ere azken denboraldietan, eta beretzako ere gure aintzindaritasuna ongi etortzen zaio, eta nik uste dut beti izan dugula bere babesa. Podemoseko jendea ere etorri da, Izquierda Unidako jendea ere etorriko da, Alberto Garzón, Idoia Villanueva egon dira, en fin, jende asko dator, Madrileko partidu guztietatikan, denak sinisten dutelako guk egin dugun lana dela egin behar dena. Orduan, nik uste dut hor, babes hori, txikiak era estatu mailan, baina pentsatzen dut bi aldetakoa direla, gure babesa ere Yolanda Díazei eta Podemosekoei eta oso ongi etortzen zaiela jakin dugulako nola egin gure elkartzeko lana, eta beraien babesa ere noski oso ongi etortzen zaigu, estatu mailan ikusi dadin benetan gauzak egin daitekela ongi. Horretara ziguzu hitzordua, zehazki nola den? Zazpiretan Burlatako kulturretxean. Begoña Alfaro eta Yolanda Díaz izango dira islariak, eta pentsatzen dugu benetan oso akto polita izango dela. Ez egit lehenagotik hartu behar den sarrera, nola baitere? Ez dut uste, iristen zara eta lekua harrapatzen duzu. Nik uste nahiko ondia dela aretoa, eta posible izango dela hainbat jende sartzea. Hortzen, nola baitere, hitzordu horrekin sartzen gara orai, ematen digu pausua, Iruñeko, nola baitere, egoeraren pixkete argazki horri, ea nola ikusten duten zurekin Nafarrokoek egoera hori. Ez dakit lantalde honetan zein den Edurne identifikatu dituzuen Iruñeko lehentasunak. Guk hiru arlo nagusietan lan egin nahi dugu, ez? Lehenbizikoa elkar bizitza da. Nik uste dut denok ados egon daiteke, politika munduan batez ere irain izugarria dagoela gehiegi, deskalifikazio gehiegi dagoela, oso krispatua dagoela mundu hori, eta zinegotzietatik hasita nahi duguna da, benetan, ja lortzen dugun gure proposamena hori izango da bintzat, akordio politiko zuzen bat eta eder bat, esanez, guazen irainak kanpoan ustera, guazen benetan egin behar duguna egitea, ez? Eta horren harira, jendearekiko demokrazia sakontzea nahi dugu. Ohituta gaude, alkatea urtea main joaten dela auzoz auzo eta foro horiek egiten ditula entzuteko edo abar, guk hori harataino eraman nahi dugu, eta benetan auzo bakoitzean kontseilu bat egin nahi dugu, ordenantza bat badugu eta lege batzuk badaude, ze konpetentzi izan dituzten kontseilu horiek, eta benetan, auzo bakoitzean benetan kontseilu finko bat eta beren martxan, beren eztabaidak eta beren proiektuak eta beren adostasunak izan didaten. Eta hori da lehenbizikoa esango genuke lehentasuna. Bigarrena izango zen auzoen hiria. Guk konparatzen badugu Iruñeko edozein auzo inguruko herriekin, esan dugu biztanle aldetikan berdin izan daitezke, 10.000, 15.000 pertsonako auzoak baditugu, eta herriak ikusten badituzu, denek dituzte zerbitzu gehiago gure auzoek baino. Adin guztietarako, hasita aurreskolak. Gure aurreskolak Iruñan dagoen demandaren erdia ez dute betetzen. Hori benetan konpondu behar da. Auzo bakoitzean egon behar du, ez? Aurren txikitzako eskola bat, ez? Okerrezpanago Edurne, orain gelditu dire 600 uste dute, ez? Erdiak, nola baitere, ez dutela sarbide. Kanpoan, hori da. Ordu ezin du izan nahi dut, zerbitzu publiko basiko bat da hori, ez? Funtseskoa. Hortik hasita, aurrak eta nerabeak bazuten, aurreko legealdian kontratu batzuk baziren, hor auzo bakoitzetan lan egiten zuen, prebentzio lanetan lan egiten zuen elkarteekin, kontratu horiek
bertan bera utzi ditu Navarrasumak, horiek berreskuratu behar ditugu eta benetan auzoetan lan egin behar da. Nerabeak eta gaztetxoak beren lokalak izan behar dituzte, txikiak ere ludotekak izan behar dituzte, eta gorutz joan da, jende helduentzako zibiboxak, orain dauden zibiboxak, guk kudeak eta publikoa nahi dugu zerbitzu guztietarako, orain privatizatua dago, eta auzo guztietan. Nor kudeatzen du, gaur egun? Nik uste dut Sedena dela edo holako bat, bai. Eta urteetan beti izan da horrelakoa, ez? Guk eskarmentua badugu aurreko legealdian zerbitzu publiko oso garrantzitsuzko bat eta dela etxez etxeko laguntza ematen den zerbitzu hori municipalizatu genuen, publiko egin genuen eta gestio zuzena egin genuen, eta horren harira kultura eta gizarte mailan dauden zerbitzu guztiak kudeaketa publikoa nahi dugu eta zuzena nahi dugu. Eta hortikara beste guztiak, ez? Eta orduan hori, auzoetan, eta gero adineko jendentzako ere, izan behar ditu gure jubilotekak, gure eguneko zentroak, auzo bakoitzean, inguruko herriak dituzten bezala, ezta? Eta nik uste dut hori guztia egiteko plan bat egin behar dela, estrategiko bat, hurrengo 10 urtetan auzoz auzo zer behar dan auzo bakoitzean eta bere momentua ipini hori eraikitzeko. Proposatzen da, adibidez, aurreskolen kasuan, sortzea, aurreskola berriak. Aurraberiak, claro, noski, sortzea, benetan. Eta beste hainbeste zibiboxak sortzea ere bai, eguneko zentroak pertsona dependentzia duten personentzako sortzea eta hainbat lekutan. Eta gero daudenak ere kudeaketa publikoa egitea. Aipatu dugu elkartasuna, ardatzetako bat, bertzea ez, auzoak nolabait ere bizi zerbitzu berritzea. publikoak, eta zerbitzu publiko horietan etxe bizitza dugu lehentasun izugarria. Denok badakigu, Nafarroko zerrendan 10.000 pertsona daudela, gazteak eta adin guztikoak, baina batez ere gazteak etxe bizitza baten zain. Azkenengo 4 urtetan, Navarrasumak ez du bat ere egin, Iruña osoan, eta guk pentsatzen dugu, 10.000 horiek zai baldin badaude, 10.000 etxe bizitza behar ditugu. Guazen esatera, urrengo 10 urtetara hori ezin da 4 urtetan egin, ezin da urte batean egin, badira beste txasle batzuk, 1000 etxe bizitza egingo ditugu, ez, 1000 urtero egin beharko litzazke, ez, denen artean. Udalak baditu bere etxe bizitzak oraindik berrestitutu gabe, Navarrasumak ez du bat ere egin 4 urte hauetan, guazen horiek hartzera, hor geltokiaren lekua badago, hainbatek esaten dute ez, eraikin representatibo bat egin behar da, guk ez ditugu obra faraonikorik egin nahi, ez, jendeak behar duen eta sustengarritasun baten eta presupuesto sustengarritasun batekin egin behar ditugu. Eta hor noski etxe bizitza horiek berritu behar dira, geltokiak azpian dituen proiektuak eta zerbitzuak mantendu behar dira, eta hor dagoen parkea adibidez, haurrentzako parkea berritu behar da eta noski bermatu behar da, ez, hor jarraitzea. Etxe bizitza eraikin gehiago egiteare aurre ikusten da, zerbait alako proiekturen bat? Bai, pentsa, Iruñak baditu auzo guztietan 300.000 metro karratu solairu dotazionalak esaten dena. Eta batzuk, daude leku batzuetan zerbitzu guztiak egina daudenak, eta horiek pixkat soberan daude ja zer falta den. Zer falta da? Etxe bizitzak falta dira. Etxe bizitza horiek publikoak izan balitz eta alokairuan izan balitz, eta baita ere kooperatiban bidez, badakizu orain etxe bizitza kolaboratiboak eta egiten direla bai gazteentzat eta bai helduentzat eta bai zaharrentzat, holako proiektuak ere bultzatzea, eta solairu horietan egin daiteke. Nolabait ere horiek diren nik ulertzeko Edurne ikusten ditugun eremu horiek badituzenak belartxarrek hartuak nolabait ere. Bai, askotan parkin bat egiten da, tartean eta bar, horiek plangintza urbanistiko egiten denean, hiri bakoitzen esaten duzu, hemen etxea, hemen egiten da, zer beharko den, ez? Osasun etxe bat, edo eskola bat, edo aurreskola bat, edo halako gauzak, ez? Erresidentzi bat, horrela daude pilaka utzita, ez, hortarako, eta esaten dugu, hortan, hoien artean, leku batean zibibosa beharko da, Herripagainan adibidez, edo ez dagoen lekuetan, baino beste batzuetan etxe bizitza alokairuan eta publikoa beharko da.
Edurne, zerbitzu sozialekin hasi gara, etxe bizitza, aipatu duzu, bertze ardatzen bat kontuan hartu duzuena? Bai, guk nahi dugu aurreko legealdian egin nahi genuena eta hor geratu zitzaigun egin gabe eta da, benetan, badakizu eskola tailerrak badituela hainbat udaletxeak eta jende gazteei eta langabe geratu direnei eta beste bide bat ematen diena, beste profesio bat ikasteko ematen diena, hori lotu gero gizarte enpleguakin. Orain subentzioakin egiten da eta udalak hainbat pertsona kontratatzen ditu 6 hilabete behin hainbat lan egiteko. Guk nahi dugu hor enpresa publiko bat sortzea. Udalak izatea enpresa publikoak lan sorrera hori finkoa izateko, ez egoteko subentzioaren zain, baizikan urtez urte hainbat pertsona hor pasatzeko eta orduan behar duenak prozesu osoa egiten daiteke, ez? Eta migrantearekin hitz egiten ari geranean, batez ere bermatu behar da enpadronamentoa egin behar zaiola hemen bizi nahi duen pertsonei, eta udalak orain ez du egiten hori. Gero, lan gizartetikan languntza ematen zaie, formakuntza baten, hizkuntza ikasi, formazio batekin, eta lehenbiziko lan hori enpresa horretikan behin, eta gero bidea sortzen diozu kanporatzeko. Hori nik uste dut oso garrantzizko proiektua izan daitekela. Eta Edurne, badela bertzegai bat gainera zuri haunitz gustatzen zaizuna, mugikortasunarekin, jasangarritasunarekin. Hori da gure hirugarren, bi esan dizkizut, elkar bizitza, zerbitzu publikoak, eta hirugarrena mugikortasuna da. Hor nik uste dut garbi dugula, lehen esan dugu aldaketa klimatikoarek zer datorren, hirietan kontaminazioaren 80% kotxe pribatuak egiten dute, badakigu, motorrak eta hori. Eta orduan, pentsatua daukagu eta oso landua daukagu, Iruñeko mapa osoa eta gainera inguruan dauden herrietara kokatzen den mapa bat, eta orduan, badakizu ronda bat badagoela inguruan, esaten dugu, orain jende askok hiria zeharkatzen du auzo batetik bestera joateko, esaten dugu, ez? Goazen plan bat egitera, dena kanpotik joateko. Hemendik ora joan nahi badut, hemendik joateko. Horrek, kontaminazio asko kenduko luke barrutikan, auzo guztietan, ez bakarrikan orain aldezarrean dagoen islatxo horrek, kontaminazio gutxikoa izatea, baizikan auzo guztiak kontaminazio gutxiko izatea. Orduan, horren gain, kotxea kanporatu, eta barnean, auzo bakoitzean bulebar peatonal bat izan, gu pentsatzen dugu ez bakarrikan erdigunean Carlos III eta Plaza Gaztelu pasa bat izatea, baizikan auzo bakoitzak behar du bere bulebarra eta bere plaza, ez? Pentsatuta ditugu zain izango ditzaken, eta gero, bai bide, bai oinez eta bai bizikletan leku hoe guztiak elkartu, ez? Eta gero, lanera joateko, baditugu 1000 leku lantegiak eta poligonoak eta bar, horra ezin da bizikletarekin joan momentu honetan. Bizikleta behar dugu eskolara joateko eta lanera joateko. Eta hori bermatu behar da segurtasunez eta benetan errestasunez, ez? Orain nik esaten du, kotxe baten sartzen zara eta ez duzu pentsatu behar nundi joan. Eramaten zaitu kaleak. Hori egin behar da, oinezkoentzako eta azken punturaino duzu errepidea. Eta ziurrendulentzako, hori da. Beraz, hortxeen plana, ez dakit horrekin batera, ere horrek ekarriko duen peatonalizatzea, zenbait eremu? Klaro, gutxienez bulebarroiek, eta gero elkartu bulebar bat besteakin, esan nahi dut, hor, nik uste dut hor oso peatonalizatzeko oso, ez dakit, ambiziosoa gara, ez? Mendillorri nahi dugu, bai Goian eta bai Beian bi kale peatonalizatu, gehien erabiltzen direnan, Goian oso garbi dago, zerbitzu guztiak hor daudelako, Zibibosa hor dago, Osasunetxea hor dago, Frontoia hor dago, en fin, kale hori. Beste bat esango dizut, hiriaren iparraldean adibidez, zu San Jorgen hasten bazara, Paseo Sandua ja peatonalizatua dago, guazen Cuatro Vientoseko rotonda ere peatonalizatzea, Marcelo Zelaieta osoa, Avenida Bilaba osoa, eta ja Bilabaraino edo Burlataraino joan aldatzera, ez? Eta bestaletik Berriozarrera ere, bai. Orduan, nik uste dut oso benetan asko pentsatu dugula, asko lan egin dugula, eta auzoetako jendeari nik uste dut oso erakargarria izango dela. Hau ikusten da
peatonalizatzen dituzun lekuetan bizia sortzen dela, ez? Hiri bizia sortzen da, lasaitasuna sortzen da, ziurtasuna sortzen da, komertzio txikiak, denda txikiak sortzen dira, eta hori oso bizimodu erakargarria da. Azkenean, ez, Edurne, joateko hiri barnetik, hiria zeharkatuz puntu batetik bertzera, edo joatea kanpotik batzutan diferentzia izaten da, ezakit, 2 minutu, lau, batzutan, ez, halako diferentzia txikiak dira, baina pentsa dezagun. Eta batzutan azkarrago da kanpotik joatea. Eta batzutan azkarrago. Bai, eta pentsa orain, Avenida Baja Navarrakin egon da orain, bueno, utzi, ez, utzi hori dena, zuk seminario iristen zeranean kanpotik joan zaite, bestaldetik ere bai, eta hori ja usten duzu, bakarrikan autobusentzakoan, nik uste dut autobusak ere bermatu behar dela leku guztietara iristea, eta maiztasun handiz, ez? Adibidez, lantegietara, landabenera ez doa autobusik orain momentu honetan, ez? Ez bizikletarekin ezin duzu joan, eta autobusez ere bez. Eta gero, bizikleta elektrikoarekin sortu den eztabaida ere, onartu dugu, komarka osorako izan behar duela, eta merkeago izan behar duela. Gaur egun, ipini dioten presioa bilabezana baino garastiago da. Ez du zentzurik. Zuk jendeari mugikortasuna aldatu behar diozu eta errestatu behar diozu kotxea etxean usteko. Garestiagoa da, Sánchezen jeitxiera kontuan hartuta edo bestela ere? Bilabeza gorai ez, merkeago da? Bilabeza gorai merkeago da, baino ez presio arruntean. Bai, presio arruntean, gauezuk ikusten dituzu gazteak etxera bueltatzen dira bizikleta elektrikoan, igual bilete osoa pagatu behar dutelako bilabezan, edo ez dagolako hain maiztasun handia. Baina bestela, egunero ibiltzeko bizikleta garastiago da. Ateratzen duzun bakoitzean ez dakizen ma sentimo diran, eta sentimo diratikan baduzu ja biletea, ez, autobusena. Honek ekarriko dugu, bai, udalari gastu pixkat gehiago, hori bai. Bai, baina guk pentsatu dugu ere diru sarreretan, ez? Udalak, Iruñeko udalak hainbat gauzetan ez ditu bere lanak ongi egin. Eta esango dizut esenplu bat. Kontribuzioakin ordaintzen duguna, segun eta bakoitzaren etxe bizitzak zenbat balio duen katastroak, hori legeak esaten du 5 urtetik behin eguneratu behar dela, pisuen balioa. Udalak ez du egin 25 urtean, azkenengo 25 urtean. Orduan, konturatu gara, pisu orain garestien saltzen direnak, adibidezen Santxean daudenak, pisu handiak direlako, ez dakit, leku honean daudelako, ederrak direlako eta bar, beren katastroaren balioa agian 10 aldiz gutxiagokoa da merkatuan saltzen dena baino. Eta horren arabera pagatzen dute kontribuzioa. Etxe bizitza batek 400.000 eurotan saltzen dena, baina 40.000 euroko balioa baldin badu udaletxerako, 40.000 eurokoen partetxo bat ematen dizu zure faktura kontribuzioaren apentza. Orduan, konturatzen bazera, VPO egiten diren etxeak, horiek eguneratuta daude, orduan, langile jendea gehiago pagatzen du, aberatzak esango genuke, edo lako etxe aberatzak dituztenak baino, ez? Hor, diru sarrera izugarri izango litzake hori eguneratuko bagenuke. Beraz, diru sarrerak nolabait ere berritzea proposatzen da, zurekin Nafarroatik. Bueno, hor ikusten genuen, nolabait hiru ardatz ez, nagusi horiek, elkar bizitza, zerbitzu sozialen garrantzia auzotara eramanez, eta mugikortasunarena, jasangarritasunarena, eta bertze, ez, arlo hauek. Pasako gara, Edurne orai balorazio txiki bat egitera, oraintzen izan dugun, ez, legegintzaldi honetaz, zuek etzarete egon horrez, bertan lanean, baino, bueno, Enrique Maia, ibili da hor lanean, ez dakit, nola ikusten duzuen gobernu hau? Uste dut lan gutxi egin duela. Agian behintzat, behar duen lana dela gutxiagoan baldi badago, elkartu behar du norbaitekin presupuestok ateratzeko. Urte batean bakarrekan atera zituen, eta PSN nik uste dut nolabait engainatu egin zuela, nolabait, ze akordioak ez dira bakarrekan sinatu behar eta egin behar, eta negoziatu behar, baizikan gero bete egin behar dira. Orduan nik uste dut hor oso esenplu txarra eman duela, eta oso ahul jokatu dutela eta oso oker jokatu dutela, ez? Etxe bizitzetan ez dute ezer egin. Mugikortasunean aurreko legealdian izugarrizko kontra egon zirenean,
eta orain berriz, beraik jarraitu dute lehengo plana egiten, nolabait, hobeto egin nahi ditekeen, baina, bueno, hala ere egin dute, esan nahi dut. Badirela gauz batzuk, politikoki edo mezuan esaten duzuna, ez, guk utzi behar dugu jendea, bere kotxea erabiltzeko, hor puntxo bat badute, beren kotxea erabiltzeko askatasuna, hori ez da askatasuna, kontaminatzeko askatasuna ez dugu izan behar, nolabait alago zabal, eta aurrak eskoleta joateko bide seguruak eta zenbat eta txikiagoa direnean bizikletan edo oinez joateko bide eman martzeie, ze hori osasuna da, eta hori etorkizuna da, eta hori aldaketa klimatikoaren sustengarritasuna ematea da. Orduan alde horretatikan oso ahulak ikusi ditut eta oso geldituak, oso bere lekuan geldituak. Eta orduan ikuste dut berriz beste impulso bat eman behar dela udaletxeari, eta hor beharrezkoa da benetan beste guztiak adostea eskubiaren aurka benetan beste udale bat osatzeko, ja posible izango den edo ez. Eta hor, kezkatzen diguna da batez ere PSN-eren eta Elma Saizen postura, nik uste oso ez dela batzekoa, ez dela Iruñak behar duena, ez dela beren bostakatzen diotenak behar dutena, eta nik uste eskatuko nion pixkat arduratu zen bizka bat, nik uste kanpainan ezin duzu esan ni izango naiz alkateza edo bestela beste inor ez, beste bat izango da, zu ez bazara. Eta orduan nik uste dut horrek eskubiari ematen diola askoz ere indar gehiago edo aukera gehiago alkatea izateko. Berriz ere, azkenengo 4 urtetan izan dugun bezala, ahultasunez, ezer ez egiteko. Orduan, mesedez, nik uste dut, eskatu behar dena beste partiduei, baina mesedez adostu dezagun eta formula bat bilatu dezagun elkartzeko eta beste guztien artean lan egiteko eta udala sortzeko. Zurekin Nafarroaren kasuan, 2 hautagai zinegotzi lortu daitezke, zein izanen da zuen postura, halako emaitzak lortu dugu ezkero. Nik uste dut, behartuak gaudela, bai EH Bildukin, bai Geroa Baiekin eta bai PSN-erekin mahai baten inguruan esartzera. Eta nik uste dut ez dutela linea gorririk egon behar. Elma Saizek marra gorria jartzen badu Asironi ez diola boskatuko, eta Asironek marra gorria jartzen badu gu gehiengoa dugu eta ni izan behar naiz, ez gera iritsiko ezertara. Hor beste formula batzuk badaude, ikusten baduzu, ez dakit, Ipar Europan gu baino demokrazian agian adituago dira eta batzuetan 3. bat izaten da alkatea, bi lehenbizikoak ez direlako konpontzen, edo badira urtez alkatetza aldatzen dena, gero hor inguruan talde lan bat dagoelako. Hemen garrantzia handia ematen diogu alkateari eta alkateari irudiariko ez. Lan talde bat dago, lehen zinegotzien inguruan esan duten bezala, udalean lan talde egonkor bat eta finko bat egon behar da, proiektuak asko transversalak direlako eta denen artean egin behar direlako. Aukerak asko daude. Nik uste dut behar duguna da konpromiso bat edozein aukera dela adostea eta akordio hori aurrera eramatera. Proposamena izan nintzen, beraz, momentu batean ulertzen dut eta Baldin eta Elma Saizek marra gorri hori jartzen badu. Agian Asiron izatea alkate urte pare batez eta Elma Saiz bertze batez, hori izan ziteken aukera bat? Adibidez izan daiteke, zergaitik ez. Zergaitik ez. Nik uste dut edozein akordio ona izango dela aldaketa ekartzen badu udalera. Hala ere, zuek lehen esten duzue, nolabait ere ikusita emaitzak zein izaten aldiren, nolabait ere Asironen alkatetza izango zen zuek hobetsiko zenuten eszenatokia? Bai, izan genuen, 2015an hala egin genuen, eta ez dugu hor arazorik, benetan proiektu bat adosten delako. Akordio politiko bada, eta nik alkate egiten zaitut, baina hau eta hau egiteko eta denen artean egin behar dugu. Orduan ikustut akordio programatikoa oso importantea dela. Orduan, egin dezagun lehenbiziko zer egin nahi dugun denon artean, eta gero esan dezagun nork egon behar duen zein lekutan. Bueno, hemen utziko dugu, gaurkoan.
hemen Edurne egino, pixka kontatzen zurekin Nafarroaren Iruñerako zein dena haien proposamena, ikusten genuen 3 ardatz hoien inguruan mugutuko dela, ikusten dugunez, beti perspektiba sozial horrekin jasangarritasunari ere emanez leku handana bat. Edurne, akitzeko, bakarrik eskatuko dizut alako esaldi bat edo alako itxiera bat, erranez, zergatik den garrantzitsua, bozka hori ematea zurekin Nafarroari Iruñaren kasuan behintzat. Bale. Bueno, guk esango dugu gure konpromisoa oso tinkoa dela eta gaina erakutsi dugula aurreko legealdietan nola lan egiten dugun eta hiritarren eta auzoetan kokatzen dugula gure lana eta jendeari entzuten eta elkarte guzti entzuten eta gizarte mailan denek ongi bizitzeko, inorratzean ez geratzeko dela gure konpromisoa. Orduan, hori baldin badira zure baloreak edo horiek baldin badira zuen baloreak, gure aukera benetan onena da eta, bueno, zurekin Nafarroari bozka ematen badiozu, indar gehiago izango dugu eta zurekin egingo dugu beste Nafar hobe bat. Hitz horiekin utziko dugu, mila esker, gaurkoan gurean egoteagatik. Zuri. Hau, gaurkoan eskaintzeko genuena, hortxen gure bi elkarrizketak eta eskaintzeko genuen aktualitatea, bihar ere horrekin itzuliko gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.